Eta gero garia, ze errototara erotezen duen? Errotara, baina urte batzuk proibitu zuen, Franco, Donostian. Ez zuen iziten morituten, harturik eta gari dipet ezebez. Da ganera entregon behar, entamiture. Abartutak, horrek entregon behar, tanto bat, goiten zanetik, tanto bat entamiture entregon behar. Hau lan emile ikin zuen, garrostean. Gozera terriblea. Baserri megozia? Baserri guguiko generoa, baina ezin moridu, errotan ez zuen iziten morituten. Igor ezin, ez da? Moridu ez, da gero, azukera izroten origuripez, ogiripez, gugu egite ginoan horago zeragaz, makinina hori, kapea makinitakoa ze gariero bat aregaz, eta areaz, eta pastekitu zen makinitu batu aldia ugite bidean, eta alda modu da nokola larreta zen, orduen epokan. Zoan besterik goten da. Eta beste gauzek lortzeko, origo eta gauzek lortzeko, zer? Origori lortzen, orduan rokatzen ziren, txarrin grasa, ero urdeia, zero itezuan, zera, kozineu, dana, hartzuak iten badizbe, urdeien grasa gaz, da holan, dana. Origoa, ikusi beste, ez da gero batizkoan, arrezimitu moten, arrezimitu, igual, hili guztireko litro bat origoa igual. Da famili guztintzat. Litro bat origoa bat ez da, zetago ez. Hola, errezioen mitu, eta zuan da, hori ebe bat, hola gotzuko txiki bat, egunean bako txatzat.